Emakume fatalaren figura, bueno, ba, feminismoaren aldetik asko ikertu da, oso figura interesgarria da, bai, ze, baina, bueno, azken finean kontatzen digu gutxi gora bera, ba, Dalila, edo Salome, edo Juditen historio bera. Emakume bat, oso erakargarria, ja, momentu sartzen den, detektibearen despatxo horretan sartzen den momentutik detektibeak badaki, emakume horrek arazoak ekarriko dizkiola, ez da? Baina, aldi berean, ezin du ezer egin. Bai. Emakume horrek kontatzen dion kontu guztiak sinestuko ditu, berak nahi duen guztia egingo du, eta oso txarto amaituko du. Bai. Eta bueno, hori... Ba, izan dira zinearen historian momentuak zeinetan emakume fatalaren figurak indar asko izan duen, eta ez da kasualitatea, momentu horiek holakoak izatea, bata da berrogeiko hamarkadan, migarren mundu gerra eta gero, eta beste bat dala, hogeita hamarreko hamarkadan ere bai, ba, instinto basiko gogoratzen baduzue pelikula hau, honen inguruan bestelako antzeko pelikula asko egon ziren, bueno, eta honen aurretik ere bai, Fuego en el cuerpo, eta emakume fatala errubia horren irudia esplotatzen zuena.